Bueno, a ver, kasu honetan eskatzen da bez, bi zenbaki arrunt, eta ekuazioak oso horrez ateratzen dira, esaten dau justu zer dan gertatu behar den, hau da. Batura, 144, beraz, x gehi i izango da 144, eta gero, zatidura, x zati i, izan behar da 8. Bale? Kau, ekuazio mota hauetan, sistema honetan, kau, goi amalko batura bat, eta normalian olako bat agertzen dira, baina hemen zatiten agertzen diren eze x eta i, ba, zein godu? Bueno, egin alduguna da, zatitzen dagoena, bestaldera pasa, eta hemen zatitzen dagoena, ona ekarri. Eta geratzen da, iru, oneaz bidertu, beraz, iru ekiz, berdin, i, horreaz bidertu. Sortzi, hori beti aldu zuen. Emekate aldatara, eta gero bezagertara, zi, baina hobeto lanik. Bale, errezago. Bale? Tarun, ditugun ekuazio biak, nahi bauzu danak ona ekarri geratzen da. Alde batetik, x gehi i berdin 144, eta iru x ken 8 i berdin 0. Bai? Eta ja, sistema dago idatzita manejatzen ditugun moduko sistema da. Bale? Ulertu zuen? Bai. Amen, horrez egiten metodoa? Bueno. Zein askatuz nun? X goian. Bueno. X berdin. I bestaldera pasatzen dugu. Keni. Bai? Normalia, oitu da moduan hartu, eh? Askatzen duzunean zezagun bat, hori remarka. Bueno. Tarain, hauze bestian sartu. Taruan. Jongo da. Iru bider hori dana. Ken sortzi i berdin 0. Bale? Hau bidertu. Eta gertzen da. Hau bider iru. Ken iru i. Ken sortzi i berdin 0. Minus amaika i, berdin, minus hau, beraz, i... Zati amaika, eta moten dago, zati minus amaika, perdon. Berrogeta bi. Amen! Ez paro emoten, zemaki arrun bat, sistemak ez dauko soluziorik. Igual, ez da beteko inoiz, inoiz. I, hau bada, ba, segituan, ona etorri, eta x berdin, ken, berrogeta bi, emoten dago, egun da mabi. Bai? Bale? Bale.